Jeuk iparraldean eta ekialdean Aretxabaleta, mendebaldean Aramaio eta hegoaldean Leintz-Gatzaga. Nun gauden Debagoieneko herririk politenean gustatuko litzaieke bai Arrasatearrei hau bezalako herri polita beraiena izatea. Eskoriatzana gaude, noski, Debagoieneko argeltu dadila herririk politenean, bai jauna, nire herrian. Bai, zera, hori zuk esatozulako. Noski, nik esaten dut eta punto. Hirugarren denboraldi honetan gainera galderak nik neuk prestatzen ditut, beraz Eskoriatzarrak lasai ibili ez arduratu. Altxa ipurdi hori sofatik, aulkitikoetik, zaudete lekuan zaudetela eta etorri kalera trivialtikean dena eman behar duzu eta zuen herriaren alde, nire herriaren alde. Aitorren, zu prestatu zu galderak, seguro errazak izango dira, ez? Eskoriatzarreko zu irazkia. Eskoriatzarrek ez dituzte galdera errazak behar, Eskoriatzarre izaila jarrita ere trivialtikean dena emango dute eta irabazteko gai dira, ez dugu tramparik behar, ez laguntzarik behar. Debagoieneko herri argiena Eskoriatzara. Eta ikusiko duzue beste behin trivialtike honetan irabazteko gai direla inun laguntza gabe. Ados! Eta nola ez, gaurko saio honetan ere 50 euroko bonoa izango dugu Eskoriatzako udalari esker. Gurekin erronkara galdera izarra izango den horretan parte hartzera animatzen diren horien artean banatzeko. Zer egingo duten gero 50 euroko bono horrekin? Ba, Eskoriatzako dendetan, komertzioetan trukatzeko aukera izango dute. Beraz, animatu gurekin ondo pasatzera 50 euro horiek eskuratzeko. Eskoriatzako udala da onena, jatorrena 50 euro eman dizkigu eta gure trivia pikerako. Aitorrez pasa, eh? Beti egon dala, denboraldi guztietan egon da 50 eurotako bonoa. Bueno, bai, baina Eskoriatzarrak Eskoriatza eta Eskoriatzako udala zehatu. Bagu, hasteko prest gaude, zuek ere prest baldin bazaudete, az dadila Debagoieneko herrien arteko trivialtikea Eskoriatzan. Bueno, hemen txegurekin jolazteko prest, ezta? Bueno, prest edo. Dena emango duzuzuk Eskoriatzaren alde. Aldena bai, ezta? Asmatzen baldin baduzu Eskoriatza herriak puntu bat irabaziko du, eta ez baldin baduzu galderaren erantzun asmatzen bat gutxiago. Zuzen uste duzu asmatuko duzula edo ez? Ez. Ez duzula asmatuko? A ber, esperantza behar da, ez? Asmatuko duzu. Bueno, galdera erreza da. Ezagutzen dituzu Eskoriatzako auzoak? Guzti gora, a ber, Lorleta, San Juan, Olazar, eta Elizateak? Ez. Ba, Elizaten inguruan galdetuko dizuen dekia, badakizun, eh? Eskoriatzako zein Elizatek du biztanle kopuru handiena. Hau da, nik esango dizkizu zentzu diren. Apotzagak, Bolibarrek, Gehiaok, Marinek, Maznelak, Mendiolak edo Zarimutzek. Horietako zeinek du biztanle kopuru handiagoa. Non bizi da jente gehiago? Zein esango zenuke? Maznela. Maznela esango zenuke zergatik? Ez dakit. Berriz galdetuko dizut eta ondo pentsatu, eh? Eskoriatzako zein Elizatek du biztanle kopuru handiena? Apotzagak, Bolibarrek, Gehiaok, Marinek, Maznelak, Mendiolak edo Zarimutzen. Ez dakit. Zarimutz. Seguru zaude? Ez. Ez. Hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Neu. Bale, hori markatuko dugu eta bere ala ikusiko dugu asmatu duzun edo. Eskerrik asko. Agur. Bueno, hemen txe, zu prez zaude gurekin jolazteko, Eskoriatzaren alde dena eta gehiago emango duzu, ezta? Bai. Asko dakizu zuk Eskoriatzaren inguruan? Ez, egia esan ez. Egia esan ez. Ez maizan nengo hor dugu. Ez ari emengoa, baina egingo duzu alegin guztia Eskoriatzak, Debagoieneko herriko herrien arteko trivialtike hirugarren denboraldian gaude, irabazteko, ezta? Bai. Oso ondo. Badakizu Eskoriatzan ekaineko lehenengo asteburuan zer ospatzen den? Bai, maritxoak. Ez? Badakizu Eskoriatzan, ekaineko lehenengo asteburuan zer ospatzen den? Ez, uste nun, ez. Maritxu kajoi eguna urrian ospatzen da eta arrasaten? Bai, mil dian. Bale, berdin da. Bueno, ba, ospatzen da ferixa, asoka egiten da, eta nik galdetuko dizut horren bueltan, ados? Bai. Hau da galdera, zenbagarren ferixia ospatu da aurten, 2024an, Eskoriatzan? Erreza da galdera, erantzuna zenbaki bada. Amar. Seguru zaude? Bai. Berriz
galetuko dizut eta berriz emango dizut pentsatzeko aukera bat. Zenbagarren ferixa ospatuta 2024 urtean, hemen, Eskoriatzan? 24. 24. Bai. Gertu, berriro emango dizut beste aukera bat. Gero ez pentsatu ikusentzu lehen trampak egiten dudala hemen Eskoriatzan, eh? 2024 Eskoriatzan zenbagarren ferixa ospatuta? 28. Azkenengo aukera emango dizu. Oe! Gertu zaude, baina, bueno, igual joan zara goregi, bai, eh? Bai, vale. Bai, bai, baina, bueno, eskosa vale. Bat etorri nahiz nio Eskoriatara. Zenbagaren ferixia ospatu da hemen 2024 Eskoriatzan? 25. Zenbagaren ferixia ospatu da hemen Eskoriatzan hauten 2024? 26. Hori markatuko dugu. Vale. Erantzun hori markatuko Perfecto. Dugu eta berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo zuek etxean ere markatu duzu, ezta? Uste duzu asmatu duzula? Ez. Hori ez dakigu. Ba, ez dakigu baino ez dakigu berehala jakingo dugu, eh? Vale. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Zu. Ez dakit ba. Eskoriatzen ekainean Maritxu Kajoi eguna ospatzen dela. A ber. Maritxu Kajoi lehenengo Arrasaten ospatzen da. Bertako txikiteroen zaindariaren eguna da. Buf! Galdu jamar, eta biltze hemen kalean galderei erantzunak jartzen ari diren herritarrak. Ia, bixiago jartzen diren bestela. Tamales, Eskoriatzak. Negarrekin gudu. Eta nik ere bai, Eskoriatzarrekin batean. Bueno, hemen txezu ere prest. Eskoriatzak irabaziko du Debagoieneko horrein arteko trivial pikin hau. Bai. Seguru zaude? Bai. Bai. Zuk jarriko duzulako aletxoa eta zuregatik irabaziko duzu. Claro, bai. Hori da, horrela behar dugu autoestima altu eta espiritua gurekin jolasean ibiltzeko. Ezagutzen duzu Eskoriatzako, esaten dute tortillarik onenak bertan daudela, Akeita taberna? Ez. Autobus geltokian dagoen taberna? Ez duzu ezagutzen. Ba, laizer ezagutuko duzu, hemen ikasle izan da joango zara eta ara noizean behin. Nik galdetuko dizut, bertan, denok ezagutzen dugun taberna hortan janditugu tortilla pintxoak, eztarria busti dugu, baina zein urtetan zabaldu zuen? Zubia, familiak, taberna hori. Mango izkizutra gokera, lasai ez bildurtu, eh? Ez gara intxarrak eta gu egin jolasean. 1969 urtean zabaldu zen, 1929 urtean, 1975 urtean, edo 1970 urtean. 1979. Zergatik esan duzu urte hori? Ezagitza. Usten dut hori dela. Usten dut hori dela. Bai. Da, esan dizkizudan lauetatik buruan heldu zaizun bakarra. Bai. Hori da izaten dalako erantzuna. Berriz egingo dizut, zein urtetan zabaldu zuen Zubia familiak, Akeita taberna Eskoriatzan. 1979, 1929, 1935 urtean, edo 1970 urtean. 1979. Jo, buru gogorra, bazara, ezta? Bai. Horixe markatuko dugu? Bai. Osondo? Ba, erantzun hori markatuko dugu, eta berehala jakingo dugu, tortillari goxoenak Eskoriatzakoak, hori izatzen dugenteak, gero bakoitzan guztu ikusi behar, eta ez tarria guztutzeko horra askotan egoten garenean, 1979 urtean, zabaldu zuten edo ez. Ekerrik asko. Agur. Bueno, hemen txe, Eskoriatzaren alde jolastuko duzu gaurkoan trivial pike honetan, beti bezala guk baditugu galdera batzuk, bat egingo dizut zuri, asmatuko duzula uste duzu zuzen? Espero dugu. Espero duzu, ez da? Eskoriatzaren alde dena emango duzu. Trivial pike honetan Eskoriatzak irabazi behar duz, da? Bota. Bai, ze, ari zara paperera begira erantzuna ikusteko, baina botako izut galdera lehenengo. Hau da galdera. Nola du izena lehen uztailean eta gaur egun irailean egiten den musika jaialdia? Lehen uztailean eta baina irailean. Errekangora. Ha, ez dakit, nik egin dizut galdera, baina ez dakit erantzuna hori den. Hori botako zenukezuk erantzun zen moduan, zer gati? Bai, eskoitzen. Ez dakit, oin dala gutxi izen dalako, jaixetan txarra naz, eh? Hortan kuadriokoak esango zuen izenekin oso txarra. Jaixetan txarra edo parrandan etzara inona? Parrandan ondo moldaketak, izenekin ja hor izango nauke, bai. Oso ondo, ba, ingo dizut galdera, ongi pentsatu, ez baduzu asmatu, Eskoriatzak puntua gutxiago dukiko duelako, eh? Vale. Zein musika jaialdi ospatzen zen lehen uztailan eta gaur egun irailean? Erretan oso ondo, ba, hori xe markatuko dugu erantzun bezala eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, eskerrik asko. Eskoriatzar ezagunen bila gabiltza, ezagutzen dituzu herri honetako pertsonaia ezagunak? Ez da, bueno, baina gurekin jolasteko presa, de? Bai. Eta Eskoriatzak irabazitea zan ere dena eta gehiago emango duzu, ez da? Bai. Oso ondo, ba, hau xe da zuri egokitu zaizun galdera. Nor ez da Eskoriatzar ezaguna, emango dizkizut, lau izen, eh? Monika Madina Beitia, Dorleta Kortazar, Iker Eskibel edo Inaut Zubizarreta. Nor ez da, lau horietatik zure ustez, Eskoriatzar ezaguna. Disziplina ezberdinetan jarutzen dute, izan daiteke ipuin kontalaria, txirrindularia, bertsolaria, berdin da.
lau horietatik bat, baina ez da eskoriatzako ezaguna. Lehenengoa esan dezuna? Lehenengoa esan dudana da, Monika Madina Beitia. Hori izango zenuke, berri izango dizkizut denak, bale? Monika Madina Beitia, Dorleta Kortazar, Iker Eskibel edo Inaut Zubizarreta. Nor, ez da, eskoriatzar ezaguna. Ez da, tibeik. Bat esan, agian asmatuko duzu, agian. Ba, hirugarrena, venga. Hirugarrena zen, Iker Eskibel. Bai. Seguru zaude? Ez. Beste aukera nire dut, eskusa baletorren egizelako eskoriatzara. Nor ez da eskoriatzar ezaguna, Monika Madina Beitia, Dorleta Kortazar, Iker Eskibel, edo, Inaut Zubizarreta. Inaut. Seguru zaude? Ez. Baina guztain markatuko dugu. Venga, bigarrena. Azken ez dutena esan, ez daki ba. Ja denak esan dituzu, orduan, lau horietatik zein. Bigarrena. Azkena beti azken putz izaten da. Ba, laugarrena. Laugarrena, laugarrena markatuko dugu, bai, zela, Inaut Zubizarreta. Berehala ikusiko dugu hortxe, zuek ikusentzuleok, badakizu zein den, zuek ere pentsatu, apuntatu, zuein apustuetan gero, garailero, galtzaile, norden jakiteko. Eta berehala jakingo dugu, asmatu duzuen edo, eskerrik asko hau, eh? Zer da hau? Eskoriatzan, eta eskoriatzarrik ez dago kalean, dena daude gordeta, denak kanpokoak gurekin jolasten ari direnak, ez dakit zergatik izango den. Agian, lehen gatzagak irabazizuelako bigarren denboraldia, eta beti esan da, eta horrela da, lehen gatzaga eskoriatzeko abusotxoa da. Eta agian eskoriatzarrek pentsatzen dute beraiek irabazi dutela, eta ba, bueno, ez dute egoistak izan nahi, eta beste herri batek irabaztea nahi dute, bate jakin, baina zu, eskoriatzarrak, non daude, non zaudete? Benga? Ebentze, prisaka, baina eskoriatzen ez dugu inor aurkitzen eta zuk dena emango duzu eskoriatzaren alde, ezta? Galdetuko dizut, hitz batzak zer esan nahi duen zure ustez, hori bakarrik. Oreixa hitzak zer esan nahi du? Oreixa hitzak. Ba, ez da gati daik. Zer esango zenuke, dela, zure ustez? Ba, no se, oreina. Oreina dela, eguru zaude? Ez. Ez. Baina hori da bururatorri zaizun lehenengo hitza. No se, antzeko aia. Oreixa, zer izango da? Pista bat emango izu. Bai. Eguraldiarekin daukaz egituzela. Lainoa. Lainoa. En plan hor, hori. En plan hori, hor dagoen lainoa. Hori markatuko dugu, oreixa lainoa dela. Bai. Eta bere ala jakingo dugu, asmatu duzen edo. Eskerrik asko, zerrik horrika, eskerrik asko. Oreixa laino hori dela, justu laino hori. Benetan. Benetan! Ba, ez dakik konturatu zareten, hemen eskoriatzen unibertsitate inguruan bagabiltza, baina, zu, hemen ikasten dutenak, fin-fin, eh? Kalerik ikasgaietan ez dute egiten, pirolarik ez dute egiten. Dena, ondo ikasten dute. Ez dute, denporarik arte, gurekin jolazian zuri altikian ibiltzeko dut. Zer da? Bueno, hementxe, gurekin jolazteko prest, Trivial Pikean, eskoriatzak irabaziko dut duta gabe, ezta? Bai. Seguz? Bai, bai. Zergatik? Ba, eskoitza ondena alako. Ondena. Duta gabe, ezta? Bai. Opa, eskoitza. Gu, galdera txoa daukagu, asmatzen baldin baduzu, eskoriatzak puntu bat irabaziko du, eta ez baldin baduzu berantzuna zuzen ematen, ba, puntua gutxiago izango du, beraz, errespontsabilitatea ondia daukazu, eh? Bale. Hau xe da galdera. Lehen herrian ospatzen ziren jai batzuk bueltatu dira berriz. Zeintzu? San Pedro eta Itxartxu eta guak. Ez duzu gehiagik pentsatu, eh? Parranda sale azaraz? Bai. Seguru zaude jai horiek direna? Bai. Ongi pentsatu, batutan ezer pentsatu gabe esaten dugu eta ez da izaten erantzun zuzen. Bai, esatetzu ni San Pedro eta Itxartxu eta zelena aspaldi baten deite ziren. Deite ziren. Bane gengo izut galdera eta zuk esandako erantzun hori markatuko dugu eta jakingo dugu, ba, bere ala, laizzer, etxean ere gurekin jolazten ari direlako, zuzena den edo ez. Lehen herrian ospaten ziren zein jai bueltatu dira eskoriatzen? Pedro eta Itxartxu eta. Ba, hortxe jarriko dugu erantzun bezala, eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko eta apaskoitza. Apaskoitza. Bueno, hemen txe, gurekin beste beharte hartzaile bat, badaukagu, eskoriatzarren alde dena emango duzuna, ez da? Bai. Zinik aldetuko dizut, bueno, eskoriatzako bai zorrotz mendia esagutzen duzu. Bai. Bai, egon da zaude bertan. Bai. Eta bertan zer dago? Indala asko ez nazional punten orten, ez da? Ermita bat badago, ez da? Ba, gaurkoan eskoriatzarren alde puntu bat irabazteko galdera, hause da. Nola du izena, eskoriatzako aitzorrot, en, dagoen, ermitak. Ez da zaukerak. Emango dizut, komodina. Eskoriatzen oraindik ez dugu komodina erabili, eta utziko dizut. Berrogeita hamar segundu, mugikorrean begiratzeko. Vale. Hiru, bi, bat, hasi da, atzera, kontaketa.
Vale. Nola du izena Eskoriatzako Aitzorrotz mendian dagoen ermitak? Galdera erraza da, eh? Bai. Bai. Ben, Eskoriatzan jentea joaten denean tolon, tolon, ezten dira kanpaiak. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ama, ez da gertzen. Seguru? Ez. Nola du Eskoriatzako, batzutan hor Wikipedian agertzen da, nola du izena Eskoriatzako Aitzorrotz mendian, dagoen, ermitak. Ba, ez da gertzen. Nola zango zenukea, begiratu, ondo. Gurutze Santuaren ermita, ez. Gurutze Santuaren ermita. Aitzorrotzeko Gurutze Santuaren ermita. Agian, bai? Hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Bai. Ba, hortxe markatuko dugu, eta ikusiko dugu, berehala asmatu duzun, edo ez? Vale. Zuk ze uste duzu? Uste bai ez. Guazen, guazen, presa daukazu eta guzurekin joango gara. Uste duzu asmatu duzula, ez da? Bai. Bestela egin beharko duzu Aitzorrotzera higo, jeitsi, bai, bizitatxo egin bat, ez da? Bai. Bueno, ba, segi ondo eta berehala jakingo dugu asmatu duzun. Eskerrik asko, agur! Buen ementxe, gurekin jolazteko preze zauden, eta beti bezala guk argazki bat ekarri dugu. Gaurkoan, hauxe da argazkia. Zuk ikusi, eta jakin nahi dugu Eskoriatzako zein eraikinetako leioa den ikusten ari zaren, hau? Ez da sinopua. Ez duzu pentsatu asko, eh? Ez, hola, seguru zaude horrela dela? Ez, ena, seguru baina ba, itxuri dauko. Itxuri dauko. Ba. Zergatik uste duzu hori dela? Ba, edifizioa, eti. Aha. Bertan inguruan agertzen diren harriak eta bertara karri zaituz, ez da? Eta gaur egun ze da, ba? Gaur egun zer da eraikin hau? Ez dakit diret, eh? Ja trena ez da pasatzen Eskoriatzatik? Ez. Ez. Baina ni pastan az ez da sinotik. Ah, orduan ondo dakizu horregati da. Bueno, bueno, ba ikusiko dugu. Bere alai asmatu duzun edo ez. Eta horti pasatzerakoan, fijatu gero, eh? Asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko. Eta iritsi da lagunok ikusten duzue, izarre miragarri hau dirdir egiten duen izarra iritsi dela, nire eskuetara eta badakizue galdera izarra erronkaren ordua dela, eta orain bai parte hartzaileak poltsikoa bero-bero jartzeko ordua iritsi da. Gaurkoan Eskoriatzan gaude eta Eskoriatzako merkatari elkartearen eskutik 50 euroko bonua daukagu, beti bezala, saio-saio, bonua, bertako komertzioetan, herriko komertzioetan, trukatzeko erabilia izango dutenak. Parte hartzaileak falta zaizkigu, bonua mentxe poltsikoan gorde eta badaukagu, izarra ere prez daukagu, eta gaurkoan zein jola zeingo dugun? Ba, adi, ez ditugu korrika jarriko, ez ditugu objektu baten bila jarriko, baina bai egun hauetan pilpilean dagoen gai baten inguruan jardungo ditugu. Eta ez da galdera bat erantzutea izango, zerbait egin behar izango dute. Eta denok asmatuko duzu gainera, zeren inguruan ariko garen jolasean. Beraz, prest baldin bazaudete gure bai, bagoaz parte hartzaileen bila. Goazen. Ba, hementxe, baditugu gure galdera izarrean, gure gaurko erronkan parte hartuko dituzten bileiakide, Leire eta Nora, ze moduz? Ondo, ondo. Urduri zaudete? Bai. Bueno, pizka. Bai, zergatik? Ba, ez dakit. Bago horrelako erroka soroekin ibiltzen garelako beti bezala kalean, eta gaurkoan hemen Eskoriatzan, ba, Mimika izango dugu protagonista. Mimika eta musika. Zer iruditzen zaizue, ba, zuek pantailaz bezala zaudetenak ere, badakizue gurekin jolasean ibili zaitezketela, eh? Baina orain honetan ez duzu horretarako aukera edukiko, baina bai gozatzeko. Onak zarete Mimikan? Nik uste baietz, eh? Bai. Bai. Biotako nor da hobea Mimika egiten, edo asmatzen? Leire. Bai. Bera asmatzen eta ni Mimika egiten. Bueno, orduan rolak banatuta ditugu jada, ezta? Bai. Zuk Mimika egingo duzu, zuk asmatu, eta asmatzaile lanetan arituko zaren ez, zein moduz musika taldeak badakizkizu, musika gaia kontrolatzen dituzu, bai ez? A ber, gehien bat reggaetoia, eta euskal musika bai desente, baina, a ber. Ba, gaizki egin duzu, ze hori esaten baldin baduzu orainik badakit zein musika talde jarri edo ez, badakit zer kontrolatzen duzun da zerrez, baina ez naiz gaiztoa izango, eta seguru nago, ziztu bizian, bixi-bixi, lehenengoan asmatuko duzula. Etorri nirekin, ez zindu entzun eta zein musika talde den. Eta badakizu beti bezala Eskoriatzako merkatari elkartearen eskutik, hemen bonoa jasoko duzuela, asmatuta, edo asmatu ez eginda ere bai, ba, gurekin animatzearen jolasten, baina seguru asmatuko duzuela. Belarrira esango dizut, eh? Hori da musika taldea, berak asmatu behar duena. Ez duzu entzun, ez da? Presa daude? Bai. Gerturatu egingo gara bertara. Eta zuri emango dizut mikrofonoa. Entzun?
belarri. Kriston pista eman dizu horrekin, eh? Erraza da asmatzeko. Belarri. La oreja... Trampariquen! No, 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 trampariquen! La oreja de Van Gogh. Zergatik? Ba, belarri, pentsen nuen euskala zela, baina gero oreja, eta gero ba, marrostu, oza, marrastu, ba, Van Gogh. Izan ere, egun hauetan, pilpilan dagoen gaia da, ezta? Bai, leire batxidu, taldia. Egon, ez duzetan asmatu duzuen edo, ez? Duzu duzu bai? Galdetu zure lagunari, hau. Oso ondo, asmatu duzu edikote, mentxe mango izkizu bendik zuei 50 €, hortxeatzen dauzkazu eskoriatzako zein komertziotan, trukatu alizango dituzuen, eta bikote orantxe esan duzu, pilpilean dagoen gai bat da, la oreja de Van Gogh, Amaia Leire, noren aldeko azarete. Hortxe, ez dakizu, xaxatu noi. Zakit, ez dut esango, ba. Zer gati? Ba, berez, oza, berez antzan sortu zuena, eta, joe, ba, maitasun hori, baina Leire be asko gustatzen zait, baina bueno. Ni naiz tim Amaia. Ta ni naiz tim biak, eh? Etzai, bat gustatu beste baino. Osa, nik uste dut biak direla nire timekoak. Guk eritze egin dugu saioan, berbagai dira autobusean, lagunekin, pintxopotetan, leku guztietan, hitz egin dugu egun hauetan, la oreja de Van Goghen inguruan, zer pasatu den? Bate jakin. Agian igual bia batu behar dira, Leire eta Amaia. Beraie, kontzertu batzuk eman, eta altza porruza. Ba, bai. Bai, mila esker. Bueno, bikote, ezkerrik asko zuei gurekin jolastearen, hortxe 50 € hemen eskoriatzako denetan trukatzekoak, eta segi ondo, agur. Ezkerrik asko, agur. Ba, ikusten duzuek, gaurko gure Trivial Pikeko galderei erantzun bana jarri diote eskoriatzarrek, eta orain bai iritsi da galdera horien erantzunak zuzenak diren, edo ez, jakiteko ordua zuek ere etxean, galdera bakoitzari jarri diozu erantzun bana, galdera guzti daukate erantzuna, badi, hemen datoz eta gaurko gure Trivial Pikeko galderen erantzun zuzenak. 9 bai, iritsi da eskoriatzarrak rankinean, adi-adi denok adi, zin postutan dagoen jakiteko unea. Lehenengo postua lortuko ote zuen eskoriatzak, adi denok, bixi jali berari horiek begiak ere bai, trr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